Kaixo, nire izena Oskar da, baina soilik nire ama Oskar ditzen dit, nire joko naiz. Eta Baldarra kuadrillako kidea naiz, 20 urte egiten ditugu, eta, bueno, urteen txupinorak izango gara, honore bat da guretzako, txupinorak izatea, eta gure kuadrillako kide 25 kide gara edo, eta 2005ean edo sortu ginen kuadrilla bezalakoa. Gara agureak, jaie koordinako dendeko, agureak. Zaten digute, jaietara ez, baina eta obretara joan behar garela ikustea horak eta hori. Bueno, guk pentsatzen dugu oraindikan jaia daukagula gure gorputzean, eta horrezagatik, ilusioz, abuztuak 15ean beti, ateratzen gara postasunarekin eta ilusioarekin gure jaiak ospatzera. Gure gozaria. Uste dut, 8 edo 9 edo, uste dut, igual pixkat gehiago, Abuztuaren 15 oso egun luzea da, orduan, astea ondo janda, hori importantea zela pentsatzen genuen, eta hori horrela zehasi ginen. Pero 30 tortilla patata edo, sandwichak eta bokatak eta horiek ez dakit, hori izaten dira ez dakit, 200 edo bakoitzak, ez dakit. Eta tortillak eta hori egiten ditute, hemengo ostalaritzaren kideak eta. Pakita salaz jartzen duen bakar bat, ez dakit. Esango dut, venga, zoroakena. Astarnak gustatzen zait, izen bezala. Bai, oso gustatzen zait. Gure kuadrilla definitzen duelako gure hitz hori, pizkat baldarra garelako. Hori da, ja, asko eskatzea, baina segurazki guraso ez direnak, probablemente hori, hor egongo dilera pede kañon, bai, segurazki bai.